gazteria pizteko nahia, izan zen gure xedea, ez? Azken finean hemen Amurrion, eta gainontzeko beste herrietan bezala, lonjak eta horrelako txamizoak indar handia hartu zuten, ez dakit kuadrilla bakoitza, bere lonjarekin eta horrelakoak horiei aurre egiteko eta gazteak pixkat kalera ateratzeko eta pixkat mobilizatzeko gure eskubideak eta nahiak pixkat aldarrikatzeko zedeagatik sortu zen gaztetxearen ideia. Gazte asanbladak beti horren alde egon da eta azkenean gaztetxearen ideia ez zen helburu bat bezala hartu, baizik eta erramenta moduan. Gure helburua zen hori, gazteria mugitzea, mugiaraztea eta hauek bere kabuz autogestioaz eta bere konpromisoarekin gauzak sortzea, hemen herrian eta ez dakit, pixkat eredu bezala beste herrietan egitea. Azken finean gaztetxearen ideiarri askotan ematen da eta hemen ere indar handia hartu zuen, baina hori, erramenta moduan hartzea nahi genuen gaztetxearen ideia eta gaztetxea lortzeko zen lehenengo pausua, ezta? Amurrioko beste hainbat eragileekin ere aritu garela eta beti egon dira gure kausaren alde eta lagundu egin digute problemarik gabe eta azkenean ez da bakarrik gazten kontua izan, baizik eta herriko jende asko bultzatu gaitu gurekinean eta hori nabaria izan da azken urteetan. Langileriaren arrotasuna erakutsi diezaiegun gogoz karriketan dugu gura frontea zendo bailua digitalia zoro. Ikusi genuen okupatzeko ideia, edo planteamendua, hobeto esan da, baina aukeratu genuen lehenengo bide diplomatikoa edo egitea, udaletxarekin hitz egitea, negoziatzea eta orduan gazte proiektu bat proposatu genien. Lan egin genuen hilabetetan eta aurkeztu genionean udaletxeak erantzun bat emango zigutela esan zuten. Baina egunak aurrera doala eta ez ziguten erantzunik eman, gure proiektua paso egiten zutela ulertzera eman ziguten eta orduan bide diplomatikoa alde batera utzita ulertu genuen bide bakarra zela okupatzarena. Iazko otsailean 9 gazte sartu ginen Orlanda Zuriko etxean eta, aipatzea ere bai, udaletxak bazekiela okupatzeko ideia geneukala eta ailegatutako izun hori egun pare batzu lehenagoko izuna zela. Bertan afinkatu, logela bat hartu eta gero barruko gauzak jartzen hasi ginen, pankartak eta guzti. Ordu erdiro edo ertzainak eta udaltzaingoak agertu zian eta atea lurrera bota eta etxetik bota dituzten. Jende ugariren erantzuna jaso genuen. Etxe barrutik oihuak eta entzuten ziren, bai gazten oihuak eta bai helduen oihuak. Azken finean, hemen herrian danak gara ezagunak eta danok badakigu zen olako aldarrikapenak egiten ditugu. Usurpazio delitua ezarri ziguten, leporatu ziguten eta usurpazio delituagatik 1.800 euro eskatzen digute bakoitzari. Dena den egun berean, bakoitzari 600 euroko izuna jarri ziguten eta beste 300 euro gehiago sartu ziguten beste txorakeri batengatik, manifestazioan aritzagatik, lemape ilegal baten atzean aritzagatik. Baina, orokorrean epaiketan eskatzen digutena 1.800 euroko izuna da. Baina usurpazioa izateko edo kontsideratzeko gutxienezko egun batzuk pasa behar dira. Eta lehen esan bezala, ordu erdiko denbora iraun genuen barruen eta nahiko esperantza nahikoa daukagu horren kasu horretan, zeren ez dugu uste horrera aterako denik izun hori, baizik eta atzera botako dutela eta espero dugu dana ezertan geratzea. Urte hasieran ere beste okupazio bat egon zen, hemen Matias de Landaburun, baina berriro ere bota gintuzten. Sortez ezen inolako izunik jarri, ez identifikaziorik, ez ezer. Dena den, Landazuriren kontua beti egon da hor tarteka berriro okupatzeko
kontutan, eta bueno, berriro okupatzekoa hori ikustear dago. Baina bai, gaztetxaren bidean jarraitu behar dugu jotake, eta udaletxaren aurrean eta bere azpijokoen aurrean gogor eta tinko. Udaletxeak oraindik ez du bere ardurak eman honen aurrean, eta lehenengoko gauza da herriak jakitea zer gertatu zen egun horretan eta nortzuk izan diren errudunak. Eta bueno, okupazioarena hortxe dago, bai, noski. Azken finean udaletxe honekin edo okupazioa edo gaztetxerik ez.